Kontxako banderak 100 urtetik gora ditu. Zarra da, baina ez da zarrena. Kontxako bandera etzen izan traineruen arteko lehenengo estropada. 1871an Hondarribiak eta Pasaiak jokatutako desafioa da lehenengoa. Hondarribian hasi eta Donostiaraino egin zuten arraun. Esan bezala, Kontxakoa ez da zarrena, baina gaur egun urtero egiten direnen artean zarrena bai ordea. Kontxako badian egiten da eta 1869 urtean egin zen lehen aldiz. Ia arraunlari guztientzat bereziena da, preziatuena. Horrexegatik, ospetsuena delako arraunaren olimpiada deitu ohi zaio. Sortu zenean eta urte luzez, soilik gizonezkoek parte har zezaketen. Eta dinamika orduko bera da. Iraileko lehen bi igandetan jokatzen da, 8 traineruk parte hartzen dute, 4ko bi txandatan. Lehen igandearen aurretik egiten den erlojupekoan erabakitzen da zeintzuk izango diren 8 traineru horiek. Gizonezkoen lehen urte hartan 1869an Donostiak irabazi zuen. Emakumeak 2008tik hasi ziren parte hartzen. Hasieran 4 traineru aritzen ziren txanda bakarrean, baina 2016tik 8ren artean jokatzen da. Emakumezkoen lehiaren lehen aldian Galiziak irabazi zuen. Ea aurten.